Andaluziako espetxeetatik azken leku aldatzeak iragarri dituzte gaur. Azkenean, urrutien dauden kartzelak euskal presorik gabe geratu dira. Preso guztien gerturatzea ahalbidetuz. Une honetatik aurrera, fase berri bat hasten da. Elkarbizitzaren bidean, herri gisa aurrera egiteko fase garrantzitsua. Euskal preso guztiak etxera itzultzeko bidea garatzeko unea da. Zalantzarik gabe, albiste hau eta orain arteko leku aldatzeak senidek bizi duten zama arintzen dute. Baina hemen ez da ezer amaitzen. Hemen urruntze politikarekin guztiz amaitzeko prozesua eta gradu progresioen bidetik euskal presoak etxera itzultzeko prozesua hasi da. Hori izango da, une honetatik aurrera sareren helburua. Eta gure ustez, baita herritarren gehiengoarena ere. Helburu hori lehenbailen denon artean lortzea espero dugu. Zaila izango den arren lortuko dugu.